Ongietorriak Larrotxeners gure 11. ikasgai honetara. Gaurkoan animazioa aztertuko dugu. Betiko moduan, konposaketa berri bat sortuko dugu. Horretarako, hemen sakatzen dugu New Composition eta betiko ezaugarriak aukeratuko ditugu. Kasu honetan, 20 segundu emango dizkiogu animazioari. Gaurkoan, shape layers edo forma geruzak erabiliz, pertsonai bat sortuko dugu. Hasiko gara rektangulo bat marrastuz. Hemen, rectangle, eta barruko kolorea, arroxa fuksia bat aukeratuko dugu. Aukera honetan sakatuz, ertzak borobilduko ditugu. Tamaina ajustatuko dugu, eta geruzari izena ipiniko diogu, kasu honetan burua. Hurrengo forma kapa sortuko dugu begiak egiteko. Kasu honetan, geruza berdinean bi errektangulo sartuko ditugu. Lehenengoa marrastuko dugu, eta beteko dugu urdin ilun kolore batekin. Tamaina aldatuko diogu, txikiagoa eginez, eta ertzak biribilduko ditugu ere. Nahi dugun lekura eramango dugu arrastratuz, eta orain Ctrl D tekla sakatuz duplikatu dezakegu rektangulo hori, eta nahi dugun lekuan kokatu dezakegu. Goazen bi begitxoak bere lekuan jartzera. Horrela. Geruza honi begiak izena ipiniko diogu. Goazen orain ilea marrastera. Horretarako geruza berri bat egingo dugu, eta kasu honetan ez dugu errektangulo bat marrastuko, baizik eta lumadun tresnarekin eskuz marrastuko dugu hemen kopetako ilea. Amaitzeko kolore hori polita ipiniko diogu. Forma perfektua ez izatea ez zaigu asko inporta, gero atzeko geruza batean beste ile kapa bat jarriko diogulako. Goazen geruza hori marrastera. Beheraino jaitsiko dugu eta ilea izena jarriko diogu. Hemen ere luma tresna erabiliko dugu atzeko ilea marrasteko. Pixka bat bizkortuko dut, prozesu pixka luzea izan daitekelako. Baina nahiko prozesu mekanikoa da eta ez du zailtasun handirik. Hemen saiatu behar gara ahalik eta forma simetrikoena lortzen. Nahi dugun emaitza daukagunean, betetzen dugu lehen aukeratu dugun kolore hori berdinarekin, eta listo. Orain, ahoa marrastuko diogu beste lauki zuzena erabiliz. Kolore arroxa ilun batekin beteko dugu, horretarako hartuko dugu muestra bezala daukagun arroxa, eta koloren bertan sakatuz eta hemen beruntz mugituz, badaukagu nahi dugun kolorea pixka bat ilunduta. Orain, bere tamainan jarriko dugu eta bere kokapenean. Orain aukeratuko ditugu geruza guztiak buruarena ezik eta buruaren kaparekin lotuko ditugu. Horrela, buruaren geruza nagusia den hierarkia sortu dugu. Ez ahazteko, hemen arroxa jarriko dugu. Sudurtxoa ere egingo diogu. Horretarako, forma kapa berri bat, beste lauki zuzen bat egingo dugu, eta begien kolore berdina erabakiko dugu. Bere tamaina eta kokapenean jarriko dugu, eta lotuko dugu geruza hau ere buruaren geruzarekin. Horrela, buruaren geruza mugitu ezkero, gainontzeko elementu guztiak batera mugituko dira. Orain, lepoa egingo diogu, betiko moduan beste errektangelu bat erabiliz. Eta geruzari lepoa izena jarriko diogu. Hau ere noski, buruaren geruzarekin lotuko dugu. Gorputzare beste errektangelu batekin sortuko dugu. Jantzirako berde apal bat erabakiko dugu.
eta betiko moduan bere tamaina eta kokalekua erabakiko dugu. Bukatzeko, beste errektangelu urdin bat jarriko dugu gure pertsonaiaren aurrean mahai bat izango balitz bezala. Horretarako goiko geruzan jarriko dugu. Eta orain, has gaitezen animazioarekin. Hemen geruza honi izena jartzea ahaztu zaigu, hau da, gorputza. Eta gorputza ere buruaren geruzarekin lotuko dugu. Nahi dugun animazioa egiteko beste geruza bat sortu behar dugu. Neskaren papoak edo masailak hain zuzen ere. Geruzari izena ipiniko diogu eta honetan ere lauki zuzen bat eginez neskaren masailak sortuko ditugu. Neskaren aurpegiaren kolore bera jarriko diogu eta betiko moduan kokapena eta tamaina egokituko dugu. Papoaren geruza honi lehenengo keyframea sartuko diogu eskalaren balorean. Eta hemen aurrerago zabalduko dugu papoaren tamaina. Neskatoak putz egingo duen animazioa lortu nahi dugu. Horretarako ahoaren kaparekin gauza bera egingo dugu. Kasu honetan, tamainaz gain, formaren biribiltasuna ere handituko dugu. Buruaren posizioa aldatuko dugu ere beste keyframe bat sortuz. Kontuan izan, gorputza ez dago buruarekin lotuta, horregatik bere lekuan gelditzen da. Pertsonaiak buru atzera botatzen duela simulatu nahi dugu. Horregatik, kopetako ilea baitare goraka mugituko dugu pixka bat. Begien eta sudurraren kokapenak ere efektu hori lortzeko lagunduko digu. Beraz, goraka botako ditugu ere. Hemen sudurraren bukaerako keyframea eta hasierakoa ere sartuko ditugu. Gauza bera egingo dugu begiekin. Eta hauek igotzen diren inean txikituko dira. Vertikalki eskala gutxituz. Keyframeak sartuko ditugu eta listo, animazioa prest daukagu. Animazioa leuntzeko hain ondo ezagutzen dugun easy in sartuko dugu. Tartetxo bat utziko dugu eta posizioa mantentzeko errepikatuko ditugu aurreko keyframeetan dauzkagun baloreak. Orain animatuko dugu pertsonaiaren haizea botatzea. Hau da, hasperen sakon. Elementu guztiak bere jatorrizko kokapenetara eramango ditugu. Burua jaitsiko diogu, lepoa bere lekuan utziko dugu, begiak lehen baino gehiago itxiko ditugu, eta ahoaren tamaina txikiagoa egingo dugu. Guzti hau gertatzen den bitartean, masailen zabalera ere txikiagoa egingo dugu, airea kanporatzen ari balitz bezala. Ai. Hementxe daukagu gure animazioa. Animazioa buklean jarri ahal izateko, bukatuko dugu hasierako baloreak dituzten keyframeak animazioaren bukaeran sartuz. Horrela, bukaerako irudia hasierakoa berdina izango da. Azken orduko ikuituak emango dizkiogu, adibidez, ahoa gehiago zabalduz, airea hartzen duenean, edo ahoaren kokapena jaitsiz, airea botatzen duenean, eta noski masailak ere zabalera txikiagoa izango dute airea botatzen dutenean.
Orain mugimendua pixka bat suabeagoa egingo dugu iziarekin jolastuz, eta listo! Gure neskatoaren asperen sakona prest daukagu. Eta gaurkoz, hau izan da dena. Laster arte, Larrotxeners!